badakit hainbat zati ezagutzen dituzuela, orduan errepikatu egingo naiz. Beste batzuentzako berriagoa izango da, edo badakit ere asko azaldu dugula medioetan ere bai, baina behintzat ideia batzuk bai ordenatzea eta nondik anadia historikora joan gabe oraintxe bertan nondik abiatzen den Tabakalera eta zer dan, ez? Sorkuntza garaikidea hitz egiten dugu, edo kultura garaikidearen inguruan. Izan bai, oinarri bezala aurkezpen azkar bat, espero dut ordu erdi baino 20 minututan ja kafe hartzen egotea, zadakit lanean gogor aritu zaretela, aritzen saiatuko. Tabakalera zari garenean, eta barkamen eskatu nahi dizuet, ze tipografiak aldatu bidela ikusten dut, eta hien ez da oso irakurtzen. Baina, Tabakalera zari garenean, batez ere, 3 gauzetaz ari gara, alde batetik kultur proiektu batetaz, kultur ekosistema eta plaza publiko bat. Zergatik egiten ditugun 3 bereizketa hauek. Tabakalera alde batetik edifizioaren izena delako eta kultur proiektuarena ere. Azken finean edifizio barruan, edifizioak 37.000 metro karratu dauzka, eta kultur proiektuak 10.000 okupatzen ditu eta programatzen ditu. Horretaz gain, talde berak edifizioaren gestioa edo kudeaketa ere badarama, eta edifizioan dauden beste hainbat eragile eta instituzioekin batera daukagun elkarlan horri Tabakalerako kultur ekosistema ditzen dugu. Diferentzia hori egiten dugu, eta gero bestalde plaza publikoa zaritza garenean bertan egon zaretenok, edo gaur ja bertaratu zaretenez ikusiko zenuten espazioak oso generosoak direla, ez? Eta barruan ere bai nolabait egoteko espazioak ere sortzen direla eta bere garrantzia badu horrelako kultur proiektu bat bultzatzeko momentuan. Beraz, kultur proiektuak batez ere bi bokazio dauzka, sorkuntza gune bezala, eta bestalde programazio publikoa edatze aldera. 3 ardatz nagusi, transversalak direnak guztiarekin, sorkuntza, formakuntza, gogoeta eta ezagutza poltsa berean sartzen dituzen formakuntza batzutan badirudi unidirekzionala dela, gure tratamendua ez da hori, beti ere gogoetatik abiatu nahi dugun formakuntza edo ezagutza trukaketa da, eta bestalde erakusketa, ez? 3 ardatz hauek zentro askotan ematen dira, eta hemen nolabait aurkezmena egiteko momentuan orden hori ere sartu nahi nuen. Eta 4 arlo lantzen ditugu: praktika artistiko garaikideak, hezkuntza, kultura digitala eta teknologiaren laborategiak, Irikilab sistemak, eta sorkuntza liburutegia. Praktika artistiko garaikideak zer esan nahi dugu honekin? Azken finean, disiplina desberdinen inguruan lanean aritzen diren praktika artistikoak. Disiplina artistikoak deitu daitezke, baina azkenean praktikara bultzatu nahi ditugunak. Eta bestalde garaikidea badakit batzutan arrotz egiten den izen badela, edo hitz badela, edo pixkat urruntzen gaituena, baina azken finean garaikidea guk eman nahi dugun esan nahi hori bada gaur egunean gertatzen denaren gogo eta bultzatuko duena ere, ez? Gure garaikidetasunaren inguruan lana egingo dituzten praktika artistikoak. Orduan, hor bai kokatu nahi dugula Tabakalera sorkuntza gune bezala. Azken finean, erakusketak eduki ahal izateko, filmak eduki ahal izateko, badaude aurreko prozesuak bultzatu behar dituzten hainbat erakunde. Badaude sariak, daude bekak, baina ez daude horrenbesteko espazioak non produkziorako baliabideak dauden. Orduan, Tabakaleraren puntu fuertenetako bat hori izatea nahi dugu, bada zerbait itsuagoa izango dena, ez da horren beste bizibilizatuko kanpora begira, baina bai epe luzean, halako lan bat egin nahi da horren inguruan, ez? Sorkuntza guneari dagokionez, sortzailearen gunea ditzen diogun espazio bat daukagu, espazioa izateaz gain atal bat ere bada, bertan sortzaileen profesionalizazioan lagundu nahi dugu. Bertan informazioa eta aholkularitza emango zaie, sormenerako baliabideak egongo dira, gero bisitan ikusiko dituzue,
Eta horren barruan ere bai, egonaldiak bultzatuko dira. Egonaldiak proiektuak ekoizteko, erakusketak egiteko, ikerketarako eta badaude hainbat esparru. Guretzako oso garrantzitsuak dira egonaldiak nazioartekotasun horretara ere iristeko eta kanpotik datozen eragile kulturalak bertakoekin ere bai nahastu ahal izateko, ez? Dauzkagun espazio horietan, azken finean, bai egongo dira bertako eragileak, kanpotik datozenak egonaldi horietara bai egongo direla nolabait beraiekin harremanetan, eta nik uste dut hor ere bai sortuko direla hainbat elkar ezagutza, ez? Guretzako garrantzitsua da puntu hori, eta bestalde sortzailearen gunean ere bai programa bereziak egongo dira prestakuntza aldera, eta bere ere bai, gauza oso aspergarriak artistentzako fakturak nola egin eta horrelako gauzak. Hor badago hutsune handi bat, guk egunean artistekin lan egiterakoan ere sufritzen duguna, baina batez ere beraiek sufritzen dute, ez? Ez dakitelako oso nola bideratu, fakturak esan ditut, baina legeari dagokionez, jabetzari dagokionez, eta bat. Hor bai eman nahi dugula zerbitzu bat horren inguruan. Sorkuntzari begira ere bai, ikusentzunezkoekin ikusmira berriak izeneko proiektu bat daukagu, beste erakunde batzuekin martxan jarri duguna, 2016 zinemaldia eta gero bestalde daude filmategia eta Donostia Kulturako zinema unitatean nolabait ere bai laguntza bat ematen. Eta hor bai, nahastutzen ditugula esparru desberdinak, baina batez ere egonaldi batzuk ere jarri ditugu martxan, egunean 4 zinemagile daude orain bertan Tabakaleran residentzian, eta orain proiektua garatzen ari dira, hemendik 2 astetara pitxin bat egingo da bertako produktorekin ere bai, proiektu horiek ekoiztu ahal izateko. Eta ideia da datorren urtera begira film horiek zinemalean ikusi ahal izatea. Hor pixkanaka idea sorkuntza arlo horretan proiektu eta programa desberdinak martxan jartzen nolabait aspektu hori nahiko indartzeko. Bestalde, programazio publikoa. Bereizketa hau egin dugu ere bai, ze badaude askotan produkzioa bideratutako zentroak eta gero programa publikorik ez daukatenak. Guk biak dauzkagu, alde batetik lehen esan duten bezala, ikustezinago izango da programa bat publiko orokorrera begira, eta bestalde programa publiko hauek, ez? Alde batetik erakusketak, urtean 4 egitea aurre ikusten dira, eta erakusketa hauek bai izango direla sorkuntza berrikoak edo eta ikerketa baten ondorioz garatutakoak. Nahiko garrantzia ematen diogu bertan egiten denari atzetiken ere bai prozesu bat izatea, eta gaur egunean daukagun erakusketa esate batetarako horren ondorio bat ere bada. 2 urtez egin dugu lana bideoartearen inguruan, webgune bat garatuko dugu, eta datorren hilabetean azaroan ikusgai egongo dena, eta proiektu horretatik abiatuta gogoeta bat proposatu genien 2 komisariei esanez, ikusentzunezkoen inguruan zer, ez? Inguruan disiplina bezala, ikusentzunezkoek horrelako eta horrelako narratibak dauzkate, nola afektatzen dio honek gainontzeko disiplina arteari begira, ez? Ikusgai dagoen erakusketan, pixka da bereik egindako erreflexioa. Erakusketak lagunduz, programa paraleloak dauzkagu eta gero hezkuntza programa. Guretzako leheno arlo nagusi bezala aipatu dut hezkuntza ezinbestekoa da guretzako. Esan bezala, kultura garaikideko gune bezala, bai izan behar dugula espazio bat erreflexiorako, kritikarako, eta hainbatetan gai zailagoak direnak nolabait arte munduan edukietan publiko orokor horri hurbiltzeko, baina guretzako erramenta fundamentala izango da hezkuntza proiektua. Egunean 6 pertsona daude lanean, eta egunero 2-3 ikastoletako taldeak pasatzen dira erakusketa ikustera, eta guretzako oso garrantzitsua da. Bestalde, programazio publikoari dagokionez zinema aretoa egongo litzateke, guretzako ikusentzunezkoen arloa
Ez da zinema pantalla bakarrik, horretatik esan dudan bezala sorkuntza gunean ere bai formakuntza eta barra egiten da, baina gainera tailerrak basate batetarako joan den astean masterclass bat izan genuen Andres Ditelarekin, duela 2 aste. Andres Ditela etorri zen, foko bat egiten ari gara zineman. Andres Ditela da Argentinako zinemagile bat. 5 saio egingo ditugu bere obraren inguruan, eta gainera hemen zegoelarik gonbidatu genuen masterclass bat ematea. Honetzako beti garrantzitsua da programari ere bai zentzu bat ematea, esate batetarako. Gero, orain programa publikoak eta proiektu bereziak aipatzen ditudanean ere bai, orain urria guretzako eta hainbat, hirian dauden hainbat beste eragile batzuentzako ere bai, arkitekturaren inguruan jorratzen dugun programazioaren hilabetea da, ez da, urria. Beraz, mintegiak edo aurkezpenak izatea zain, zineman bertan ere bai, guretzako garrantzizkoa da egitea, egin ditzagun 3 proposamen arkitekturarekin lotuak dauden filmekin, ez? Naiz eta 4 arloak horrela izan banatuak elkarlanean bultzatzeko eta zentzua guztia emateko lan egiten dugu, ze garrantzia handia ematen dugu. Hezkuntzari dagokionez, lehen aurreratzen alde batetik edukien edo erakusketa, batez ere erakusketen edukien bitartekaritza hori egiten dutela, nolabait eduki horiek hurbildu arratsaldean esate batetarako bisita esperimental bat izan genuen, Olatz González Unibertsitateko irakaslea gonbidatu genuen antropologia ikuspuntu batetatik ere bai, dialogo baten bidez, erakusketa, berak proposatzea erakusketak zer esan nahi zuen berarentzako, ez? Nola eraman zitekeen erakusketaren gaia beste terreno batetara, eta nosferatura zetorren jendea, taldetxo bat aurretik bertara apuntatu zen, eta nahiko divertigarria izan zen. Horrelako programazioa inguruan egitea guretzako garrantzitsua da. Bestalde, programa bereziak lantzen dituzte familientzako eta eskolentzako. Kamaleoia gara, aste bukaeretan hasi gara saio batzuk egiten, bestalde familientzako zinema, Hiria Jakeatu izeneko lanildo bat, espazio publikoaren inguruan gogoeta egiten dugu, eta Zum izeneko lantalde bat ere badago ikusentzunezkoen inguruan. Usandizaga institutoko lantalde batekin egin genuen lana otsailetik ekainera, ikusentzunezkoen inguruan, lantaldeko 2 pertsona joate ziren hilabetean behin Usandizagara, eta bertatik nolabait jorratu da lantalde txiki bat, eta orain urrian, aste honetan, berriro hartu da lantalde horren dinamika, eta esate batetarako hortik abiatuta hilabetean behin, igande batetan, beraiek programatuko dute zinema aretoan, ez? Beraiek erabakiko dute zer ikusi eta zer dut. Dinamika horiek ere bai, lotura horiek jorratzen joatea, hezkuntza lanarloaren helburuetakoa da. Eta gero proiektu bereziak. Ez dakit aukera izan duzuen lehen, zero esklairu horretan, dagoen espazio batetan Mañana Goodbye izeneko proiektu bat ikustea, bertan bodega izeneko espazioa da, eraikina berririki aurretik, langile horiekin, ez zaiten atatzen, langile horiekin lantalde bat eratu zen ere bai, proiektu bat aurrera eraman nahian, ze bodega izeneko espazio hori bai nahi genuen nolabait memoria espazio bat izatea, baina memoria kritiko espazio bat. Bi artistekin, Pablo Marte eta Marion Cruza langile hori hauekin eta hezkuntzako lantaldekideekin proiektu bat edatu da. 12 kapitulotan banatutakoa, lehenengo kapituloa 11an jarri genuen martxan, eta orain datorren astean jarriko dugu 2. Nolabait, esan bezala, proiektu hau honek bai irudikatzen duela nola kultur erakundetik gizartearekiko ere bai, elkarteekin lanak sustatu daitezken arte produkziotik abiatuta. Azetxa pasta. Ondoren,
dakit ezaguna egite zaizuen Irikilabs izena, naiz eta, esan bezala guk, orain hemen hilabete daramago, bai guretzako garrantzitsua izan da ireki aurretik lana asko aurreratzea, eta hainbat proiektu martxan jartzea, eta duela 2 urte, 2016 jarri genuen martxan Irikilabs izeneko kultura digitala eta teknologia inguruko laborategia. Nolabait prototipoa zen, horrelako tratamendu eman genion, ona etorri aurretik, ez? Orduan, bai jungarela nolabait publikoak lantzen, programaren nondik norakoak definitzen, baina ja praktikatik abiatua, ja bakarrik teoriatik, eta horrek bai eman egula oso base garrantzitsua. Zer da laborategia, zer da Irikilabs, azken finean, kode kreatiboa, maker edo artisau berrien inguruko gogoeta hori, kultura irekia, guzti hori tratatzen duen laborategi bat. Nolabait, helburu nagusietako bat da teknologiaren erabilpen soziala ere bai erakustea eta hiritarrei bideratutako hainbat zerbitzu martxan jartzea. Bi publiko nagusi dauzka, bat oso komunitate teknologiko bat izuzenita, horregatik daude lantalde batzuk horretara bideratuak, pentsamendua eta ikerketa bultzatuko dutenak, eta bestalde publiko orokor hori, ez? Esan bezala, helburu nagusietako da erakustea teknologiarekin gizartean zer gauza egin daitezken edo egunerokotasun horretan zer erabilpenera eman daiteken azaltzea. Irude inprimagailuak, laser kortadorak edo CNC. Hortik abiatua, esate batetarako, ikusiko zenuten, gero ikusiko duzu, baina badago hainbat mobiliario eraikinean diseinatu ditugunak arkitekto batzuekin, eta kanpoan produzitu dira, baina horrelako gauzak gure laborategian ere berregitea pentsatzen dugu. Eta guretzako filosofia horretatik abiatua norberak bere gauzak egitea edo konpainian ere kartekatzea oso garrantzitsua da. Esate batetako atril hau bertan egin genuen, ez? Orduan bada, guk geure gauzak eraikitzen joatearen filosofia hori. Orduan, proiektu garapenak ere bultzatzen dira, plaza izeneko ambito batetan, proiektu deialdiak egiten dira, eta bai lagatzen direla zentzurretan baliabide propioak. Proiektu horiek garatu ahal izateko. Baldintza bakarra, teknologiakin zer ikusia izatea, baina baldintza bakarra da ondoren emaitza horiek partekatu ahal izatea. Eta bestalde oso garrantzitsua dena, esaten den bezala da, Irikilabseko izpen espazio bezala, bai guretzako, baina baita bertan dauden egoiarrentzako. Sorkuntza liburutegia, zer dan sorkuntza liburutegia, Tabakalerako liburutegiak asko dakizuen bezala buelta asko eman ditu etxenetan, baina bada ja denbora bat nahiko finkatu dela kontzeptu honetan, sorkuntza liburutegia. Batez ere, 3 gauza eduki behar ditugu kontutan, alde batetik funtsa kultura garaikidean dagoela oinarritua, beraz, Tabakaleran gertatzen den guztiaren islada dauka. Sorkuntza gune batean dagoela kokatua, eta momentu honetan hasten dela ez boom digital horren ondorioz. Orduan, abantaila batzuk dauzka eta bere desabantaiak, baina desabantaiak beti abantaiak egin behar dira, eta da esperimentazio hori, ez? Estatu batuetako liburutegien elkartetik duela urte batzuk hasi zen reklasifikazio batzuk egiten liburutegien nondik norakoak edo zentzuk ziren beraien funtzio berriak azalduz, eta sorkuntza liburutegi azepzioa atera zuten. Guia da, horrelako zerbaitetan lanean bageunden, guk sorkuntza gune izanik bai ikusten genula orain planteatu behar ziren zerbitzu berriak horrelako liburutegi batetan sorkuntzatik ere bai abiatu behar zirela. Europa iparraldeko hainbat herrialdetan edo Helsinkiko liburutegian, Oslon, ja bada denbora bat horrelako
espazio biziagoak ere plantatzen dituztela, ez da, soilik kontsultara zoazen, kontsultatzeko zoazen espazio bat, edo zerbitzu, horrelako zerbitzuk emateko, baizik eta soinua egin daiteken espazio bat, siesta bota daiteken espazio bat, jolastu daiteken espazio bat, ez? Hainbat elementu batuz, gure proposamena bai joala kultur proiektutik abiatuta, guretzako ezinbestean sorkuntza liburutegia ubik izendatu duguna. Azken finean, bada, Tabakaleran kultur proiektuaren edukien areagotze bat, baina bestalde ere bai, sarrera puntu bat. Zergaitik sarrera puntu bat. Azken finean, sorkuntzari bideratutako baliabideak ere badaude bertan, plato bat egongo da, kamarak egongo dira ere bai, egon batez etxera eramateko, irude inprimagailuak egongo dira, autoediziorako mahai bat egongo da erramentekin gauzak egiteko, eta guretzako nolabait guzti hori aktibatzea eta jendeak erramenta horiek erabiltzea, guretzako ere bada, sarbide bat gure programazioa. Beraien publikoaren lehen urratsa hortikan badator, ubiketik, eta lehen esperientzia irude inprimagailu batekin ubiken baldin bada, segurenik hirugarren aldiz etortzen danerako, irikilapsen ditugun tailerretara apuntatzea animatuko da, edo behintzat familiarragoa izango zaio bertan egiten diren gauzak. Berez, guretzako azken finean zirkulo da, eta zentzurretan esan bezala edukiak areagotzen ditu, bertan lantzen ditugunak, baina baita ere nolabait sarbide bat guretzako. Kultur ekosistemaz aritzen garenean, leheno aurreratu dizuetan bezala, nolabait gu jabetze gara esan bezala, Tabakalera edifizioa da, eta Tabakalera oraintxe azaldu dizuetan kultur proiektua da. Nola banatzen ditugun, kultur proiektua eta kultur ekosistema bertan dagoen. Eta Tabakalera bera ere, hirian, lurraldean eta unibertsoan beste kultur ekosistema batean dago sartuta, eta hori badakigu eta jabetza gara, baina guretzako diferentzia da azken finean eraikina eta proiektuaren arteko diferentzia egiteko momentuan. Orduan, bertan dauden erakundeak, Zinemaldia, Filmategia, Etxepare Institutua, Zine Euskadi eta Kutxa Fundazioa dira alde batetik. Bakoitzak nolabait Zinemaldiak bere bulegoak dauzka, aurten ere Zinemaldian parte hartu dugu zinema aretoarekin. Filmategiak bulegoak edukitzen zain, ikerlariei bideratutako zerbitzu guztiak ere hemen dauzka. Etxepare Euskal Institutuaren sede berriaren dago, Zine Euskadiren bulegoa berdin, eta gero Kutxa Fundazioa dauzka 6.000 metro karratu. Eta bertan bere kultur proiektu propioa garatuko du. Lehatetik musika eta modari zuzendutako sorkuntza aldera programa eta baliabideak, bestalde ikastelak, orain arte egin dituztenak hirian, honeak harriko dituzte, eta beno hain antazitzetan oferta ere berritu egin dute, orduan, beraientzako ere bai froga bat da zentzurretan, eta bestalde erakusketa aretoa. Azaroak 12an irekiko dena uste dut. Eta orduan, hori erakunde dagokionez, gero daude hainbat espazio iniziatiba pribatuak direnak, alokairua ordaintzen dute hemen egotea batik, iniziatiba txikiak, ikusko duzuen plaza nagusi horretan, alde batetkan kafeteria egongo da, eta bestetik 5 espazio txiki daude, bertarako deialdi bat egin genuen, kulturarekin zerikusia zeukaten iniziatibak nolabait bilatuz, eta eskainiz, alokairuan eskainiz, bertan lanerako espazioa eta salmenta edo erakusketa puntu bat badago. Guretzako garrantzitsua da plaza horretan, leheno gero plaza publikoa zaituko naizenean azpimarratuko dut agian, baina behintzat plaza hori bizia izatea, eta bai ikusten genuen nolabait harreman komertzial edo kultur komertzial hori bertan egotea, azken finean herriko plaza baten antza hartzea pixkanaka egokia iruditzen zitzaigun, eta gero
aparte dauden beste ekimen pribatuak, liburu denda bat irekiko da, coworking espazio bat ere egongo da, Impact Hub, eta mueblearen klasterra hauek. Azaroa eta urtarria bitartean joango dira guztiak aktibatzen, esate batetarako iniziatiba txikietatik 3 jada martxan daude, eta liburu denda urte bukaeran, coworking espazio ere bai, eta gabik azaroan. Beste zerbitzuak jatetxea, kafetegia eta hotela. Jatetxea eta kafetegia abenduan egongo dira, eta hotela martxo apirila partera. Orduan guzti honekin ekosistema hori sortu nahi dugu. Badaude jada elkarlanean garatzen ditugun proiektuak zinemaldiarekin, filmategiarekin, etxeparerekin, baina bai argi daukaguna da bertan egoteak egin behar duen ekarpena badala ekarpen txukun bat, txukuna adien ez da hitz berena, baina bai artikulatua behintzat, ez? Norberak jakitea zein diren bestearen ere bai helburuak, iniziatiba kultura den inean, eta denon artean, oferta eskaintza komplementari bat eskaintza, ez? Ezin diogu batak besteari kontraprogramatu. Programazio asko egongo da, baina zentzurretan jakin da, mikroteatro antzerkira dedikatzen da, gu erakusketak eta beste gauza, hor ekosistema hori alde batetik txukuntzen, eta bestalde denen artean ia zer nolako gauzak egin ditzakegun ere bai. Orduan hori ja bigarren fase bat izango litzateke, ez? Plaza publiko hori ere animatzeko momentuan. Eta plaza publikoarekin bukatzeko azken finean lehenago komentatzen duena, ez? Plaza publikoa espazioak oso generosoak dira. Beste hainbat zentroetan esate baterako Londresen Barbikanen edo Royal Festival Hall badira erakunde oso handiak, oso potenteak, musikaretoak dauzkatenak edo erakusketaretoak, baina edifizio baten barruan daude eta naiz eta kontzerturik ez egon edo erakusketa itxita egon, bertan dagoen espazio horretan egon zaitezke, ez? Eta nik uste dut nolabait plaza publiko ideia honekin ere guk eskaini nahi duguna hori da, ez? Eraikinak ordutegi oso zabala daukago, goizeko 8:00-tik 10:00-11:00 bitartera, segunda asteko zegunetan, eta espazio bakoitzak bere ordutegia, baino bai eman nahi genuela garrantzia eta bere bizia espazioari, ez? Orain bai ari gerala, orain une polita da, lan asko dago egiteko, ikusiko da izan bezala, baina une polita da observadore bezala ere badadelako. Espazioak nola erantzuten duten, jendeak nola erantzuten dion espazioari, mueble gehiago non jarri bat diran, edo instalazio bat, edo zer nolako erabilpenak eman daitezken horrelako espazioei. Funtzionatzen ari dira, lehenengo solairuko distribuidorean, bai daudela esate batetarako hainbat mahai jarritak aulkiekin, eta egia da edozein momentuetan basatzen zela eta badagoela edo bilera txiki bat, edo norbait ordenagailuakin. Orduan, nik uste dut pixkanaka espazioek ere gure ganatu behar ditugula hiritar bezala. Beste espazio nahiko esanguratsua, espazio publiko modura, bada Prisman azken solairuan dagoen espazio hori, hori ere bai buelta bat eman behar diogu nola hobetu bat ondu edo zer nolako egoera sortu, baina badaude 3-4 bat sofa eta berdin jendeak, egotzen da, denbora pixka pasatzen du hor, eta nik usten dut horregatik desberdintzen dut ere bai plaza publiko kontzeptu hori, ez? Azkenean espazioak berak baduelako garrantzia. Eta guretzako, kultur proiektuarentzako, abantaila bat dela esango nuke, ez? Askotan diot, artea gustatzen zena, zinema gustatzen zena, hurbilduko da eta etorriko da gauzak ikustea. Tabakalerara etortzea, espazio ikustea edo kafe bat bertan geratzea lagun batekin kafe bat hartzeko, edo goazen ikustea zer dagoen, kontzeptu hori niretzako abantaila da. Nahiz eta lehenengoan
erakusketara esartu, hirugarren aldiz baldin mazato, segurunik pasako zarela beste gantxo batzuk bilatzea. Ez aga, begira zinema, badago, bagoazen ikuste. Horregatik hemen erabilpenaren intentsitate hori bai uste dudala, dijola, 0-tik 100-era, eta hor gutxinaka, norberak ikusi behar du non kokatzen den, ez? Eta, hauek ideia nagusiak nahiko hitz egin dut, eta ez dut kumplitu esan dako. Eta bero. Eskerrik asko, Ane. Galdera ematen nahi baduzue, aprobetxatu oain, eta bestela gero bizita gidatua izango dugunez, bertan ere galderak egina izango dituzue. Esan dutela oain nengo dugu ordu erdiko atxedena, hemen aldameneko gelan kafea eta jateko zerbait jarri dugu, eta bestela norbait kanpora joango balitze edo, jakin 12-tan, barkatu, bizita gidatu horretila, 12-tan itzaldia dut. 12-tan torriko da Xabi Paia Donostia 2016 proiektua aurkeztera, eta horren ondoren 12-tan egingo dugu bizita. Orduan, hoxe, kanpora jutenena, 12-tako puntual etortzeko eskatzen nahi dut.